zergatik bukatu da. Ez dago hemen zer eginik, jadanik aztertu egin beharko dut. Zenbat zatitan apurtu nahi zen oraingoan, haiek berriro lotzeko erarik dagoen ikusteko. Aurrerantza egiteko asmoa euki, ta atzerantza egin, horixe gertatu zaigu oraingoan ere. Ahaldiran zatiak lotu, bidean zenbat galdu dugun aztertu, ta hortxe goaz jokoa berriro aztera, ea hurrengoan zorte gehiago daukagun. Ez da erraza izango, baina saiatu egin beharko gara, berriro ere, zelan edo alan. Txikitzen doazagu gurpil hau, denborarekin saiatuko gara berriro erain bat buelta emoten traman kulo honi. Agian harinago joango da hurrengoan, astiroago izan beharrean. Nork daki, frogatu egin beharko da, ea oraingoan zorte gehiago dagoen gurpila guztiz desgasta aurretik.